kai zeugar bidean bideo edo stream bati azpititula automatikoak nola gehitu erakutsiko dizuet. Vale, hortarako em, webgune batera joberrea. Eh, hori hobesen sartzeko. Leio kapturaragoaz, leio kapturan ja irekitako eta irekitutakoan webguneragoaz. Ahu hau da webgunea web captioner deitzen da, eta, bueno, nahiko errexea prozesua. Start captioning e, jartzen dut botei harian manbar Eta hau da, hau e, da, e, kontua. Orduan, hemen e, gauza batzuk egin barritu gulei e, settings eragoaz, eta settingsen inbarritu bi gauza. Bat, e, izkuntzan, ziurtatu behar dugu euskara okagula hartuta, hemen agertzen da, e, hori da lehen, lehen egin dutelako. Eta hemen, vale? egin behar duguna da. Em... Botoi honi eman. Eta horrela, agertuko zaigu azpian zuzenean. Ez da agertuko e, pantalla osoan, horrela, agertuko litzeke pantalla osoan, baina horrela bakarrik agertuko azpian. E, azpi titulak normalean jotendian dian leku horretan. Bale. Gero, background color jarri behar dugu berdea. Start captioning jartzen duen botoiari ematen diogu. Bale orain konturatzen bazate idazten hasiko da. Ondo egiten ari garela ziurtatzeko honeagoaz, vale? dagoen lekura eta ziurtatu behar dugu e, mikrofonoa nahi dugun mikrofonoa dala. Vale, behin hori eginda. Honeagoaz. Eta egin behar ditugu bi gauza. Bat, e, alt botoia sakatuta. Hau jetxi. Hemen alt botoia sakatuta hau igo. Eta berdea bakarri gelitza, bale? Orduan, orain hau, saiatu barra kuadratzen, e, jarri nahi du, azpitituluak jar, e, jarri ditugun lekuarekin. Ni konkretukin nahi du jarri, karratu beltzorretan, orduan, saietuko nahi zpizka bat, horrean e, moldatzen, bale? Olako zerbait, Horrelako zerbait. Vale. Eta jarriko dut em, bideo bat, vale? bideo aleatorio bat. Eta ikusten duzuenez bastante itxusi galditzen da horrela. Orduan zer egin behar da? Leio kapturan, eskuñeko klika eman martzaio eta hemen iragazkietaragoaz Iragazkietan, bilatu behar dugu kroma. Ematen diogu, Eta ikusten dezuen bezala, orain, daude, eh, trans, oza, fondo transparente haute. Orduan, jarri ezak egun nahi dugun lekuan, eta horrela galdituko litzateke. Eh. Konturatu bazeate, e, e, ikusiko zenuten, ez dala super, super ona, eh, haotxetik testurako prozesuan eh, kalitatea hau da, akatz desiente hau de, beha, bueno, interesgarria eta e, ba, teknologia garatzen junala, pues, erabilialko da, obesiago. Baina, irutzen zait, e, bastante gauza interesgarria dela probatzeko, eta eta hori, pues, e, behiratu nahi balin bat hor Baitare, pentsatzen dut, e, geroz eta lasai edo mantxoago itzegin edo geroz eta hobeto ahoskatu orduan eta hobeto izango dela em, prozesua orduan eta hobeagoa izango dela emaitza Bari e, nahi ba ez du goratu web, web captioner deitzen da web captioner deitzen da, eta Chrome erabili behar da, ez zergatik ez duzten Firefoxekin, baina bueno, e, -ekin erabili ezak zuen.